aurpegia. Gauean ibili naiz Luzizko ametxetan Donostian egoela Andre Marietan Eta ikusi nuela Herri hartako plazan Erdian zebilela Manuela txodantzan Eta ikusi nuela Herri hartako plazan Erdian zebilela Manuela txodantzan. Mila sortziren da berrogeita mazortzi urtean edo Argentina, Buenos Airesera morroi bitxi bat, morroi berezi bat iritsi zen. Euskalduna zen, baina etzan beste euskaldunak bezalakoa, bestelakoa zen, era bat. Nondik atera zen morroi ura? Nondik? Euskaldunak, azteko, berak, euskaldunak, ez ziren zer egiten zuten euskaldunak, jende zuhurra zen, errealidaderen zentzu onaren jabea, langileak ziren, ez zuten improvisatzen. Argentinan garai hartan zer behar zen, indaga, besoak, alanbresiak jartzeko, terrenoa zegoen, beharra zegoen, orduan, zer egin behar zen? Egin. Eta nahi baduzue, hobeto, ekin. Hemen, ostiko bat emango nuke ez, ekin. Eta bitartean, euskaldun berezi hori, azteko, bizarra zeuken, bizar, sarria. Gero, gitarra bat, aldean ibiltzen zan beti, gitarra bat. Nor, zuen, gara hartan, euskaldunen artean gitarra bat, inork ez, Argentinan. Eta gero, zer egiten zuen? Besteak, alambre, esiak hartzen, hartaldeak ugaritzen, tegiak eraikitzen, zebiltzen bitartean, zer egiten zuen, gure gizonak? Gitarrarekin, kantari, enen kantari, postura ibili zen, 20 urtetan ibili zen, Angelari behin galdetu zion, Angela Kerejeta bere masteri galdetu zioten behin, zer egiten zenuten? Hora bizi zineten, eta erantzun zuen, arratsaldean, iluna barrak kontemplatu, antzen goten ginen Gernikako arbola eta kanta batzuk kantatzen, eta iluna barrari begira. Eta gero, nire joaten nintzen, nire gauzak egitera, eta beran geratzen zen. Behi buru ezur baten gainean, eskribitzen eta han bakarrik. Zer egiten zuen? Egin? Ez. Egon. Orduan, batzu, hor daude, inurriak, egin, eta, zer, baimena dokat, ustikoa. Ekin. Eta, bera, egon. Claro, zerrekitu. Ez da ezer sartzen. Egiten dugunean ez da ezer sartzen. Baina, egon, orduan, zabaldu egiten da. Zulo bat egiten dugu. Orduan, errealidadea sartzen da. Orduan, ulertezakegu, edertasuna, iluna barra, eta etor dakiguke musikaren bat. Hori da. Eta berriro, esan duguna. Inurriak,
hango inurriak, eta berriro, gure txirrita. Angela, baina Angela horretik, egon beste umeder bat, Donostiarra. Eta horren horretik, Manuela, dirudinez, eta esaten dutenez, entzun dugunez, iparagira tunantea zen, maitasunari asko kantatua ez. Umeder bat, Donostiak umeder batin kantua, eta Iñakik, egin izan zidan, iparragirek bokalak erabiltzen ditu, A, E, I, O, Zurgana, Manuela, umeder bat, A, E, I, O hori erabiltzen du, tarteka, eruzen bertsolari baino gehiago. Behar bada, konzentratu egiten ditu bere hitzak. Ez da, bertsolari honek hitzak hartua, baina konzentratu eta kantua zehozer badaukaz, 150 urte geroan guke kantatzen jardutea hemen eta zuk entzuten eta hor barruan daukagu bere kantua, zehozer esango da, ez? Bertsolari lez, ez da olako bertsolari pomposioa zatartu, kantaren lehen nik uste dut, bai? Eta kantuak zoragarria tira, hori izan garrikoa da, ez? Eta beste gozo, nik ez teki inurria, arra edo emea da. Arra edo emea. Umeder bat ikusi nuen Donostiako kalean, itzerditxo bat ari esan gabe nola pasatu parean. Umeder bat ikusi nuen Donostiako kalean, itzerditxo bat ari esan gabe nola pasatu parean. Gorputza zuen liraina eta oinak zebiltzen aidea, polita gori ez dut ikusi nere begien aurrean. Gorputza zuen liraina eta oinak zebiltzen aidea, polita gori ez dut ikusi nere begien aurrean. Aingeru zuri parekabea, Euskal Herriko alaba, usterik gabe zugana beti nere gintzak nara. Aingeru zuri parekabea, Euskal Herriko alaba, usterik gabe zugana beti nere bihotzak nara. Ikusi nahian beti hor nabil nere maitia aulana zoraturika, hemen naukazu beti pentsatzen zugana. Ikusi nahian beti hor nabil nere maitia aulana zoraturika, hemen naukazu beti pentsatzen zugana.